Entzutea gano? Arteko, eskerrak emaki egin notxitateko egitara gure nahiela eta finalizatzen guztioi. Eta, gaurko hitzaldi honetan, izen dugu egiten bezala, mende bateko marxismo eta sozialismo utopikoen izango dugu. Hitzaldi hauen batean dira Txabe, iziko militante, eta beste gabe esatera oso lagun bat hasiko naiz. Hitzaldi honetan garatuan ideia nagusia izangoa mendebaldeko marxismo eta sozialismoen ideia utopiko bat duela, zein arte marxista den. Hau da, mendebaldeko marxismoa eta sozialismo ulertuko duen modua Marx eta Engelsen aurrekoa dela, eta hilo horretatik sozialismo zientifikoaren garrantzia ere azpimarratu dela izan, eta besterik gabe da, Txaberrik pasatu dut. Bai, entzuten da, ezta? Momenturen batean batzutan despistatzen naiz, eta espaldi badago entzuten antzatu mesedez, eta lortu betuko da. Eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko antolatzailei aukera hauen batearen, eta eskerrik asko nola ezubiaren entzule, hitzaldia entzutera urbildu zarelako. Mirenek aurkezpenean esan duen bezala, gaur defendatuko duan tesia da mendebaldeko marxismoak sozialismoaren ideia utopikoak dela. Berak esan duen bezala, defendatuko du mendebaldeko marxismoaren filosofoek sozialismo ulertzeko duten modua Engelsen eta Marxen aurrekoa dela, alegia, marxista. Dena dela hasi aurretiko gar batzuk egin nahiko nituzke, hitzaldiaren nondik norakoak, eta bere formatua bera ere hasieratik argi usteko. Gaur aurkeztuko dudan tesi nagusia eta beste hainbat tesi bere ondotik, suabeagoa, txikiagoa eta agian. Ez dira lan espekulatibo eta teorikoaren emaitza zuzena, eta ez bakarrik lan horren, lan soio horren emaitza. Baizik eta Euskal Herrian mugimendu sozialistak azkenengo urteetan izan duen hazkundearen ondorioak dira. Nolabait teorikoki ere mundua adierazten dute. Izan ere, hazkunde horrek derrigortu du mugimendu sozialista, derrigortu dio hainbat auzi politikotan jarrera bat ala beste hartzea. Eta posizionamendu politiko horiek nahi eta nahi ez implikatzen diote, 20. mendean marxismoak izan duen evoluzioaren kritika bat, errebizio bat, nolabait iritzi bat. Zentzu horretan, posizionamendu politiko horiek implikatzen dituzte posizionamendu teorikoak, ondoren aurkeztuko ditu antezak. Dena dela, gogor, modu simple batean, baina gogor defendatuko duan arrela, mendebaldeko marxismoak sozialismoaren idea marxista bat duela, eta oztopo besterik ez diola egiten proletagoaren emantzipazio prozesu hori. Argi utzi nahi dut hasieratik mendebaldeko marxismoak zenbait arlotan, adibidez, Marxen eta Engelsen obrari dagokion arlo filologiko eta logikoan, ekarpen teorikoak ere egin izan ditu. Auzia baina beste bat da, ez da epaitzea marxismo honen, mendebaldeko marxismo honen, ekarpen teorikoen garrantzia hori. Baizik eta ze ulerkera dakarren hildo filosofiko, hildo teoriko horrek sozialismoari buruz. Eta hain zuzen ere auzia da, honak, 20. mendean sozialismoak bi evoluzio hildo nagusi izan ditu. Bata mendebaldeko marxismoa da, eta bestea da Sovietar Batasunean, ekialdean eta herrialde azpigaratuetan gertatu den evoluzio hildoa. Nire iritzia da, eta ez bakarrik nire iritzia, zentzu horretan ere iritzi nahi dut. Ikerlari asko eta komunista konprometitu asko gaur egun antzera pentsatzen dute. Mendebaldeko evoluzio hildo horrek marxismoaren jatorrezko elementu irrazionalak kontserbatu dituela eta indartu dituela. Ordea, ekialdean, Sovietar Batasunean eta herrialde azpigaratuetan gertatu den evoluzio hildoak
ordea, bertako baldintza historiko-politikoak direla eta inguru horietako baldintza materialengatik izan dituela posibilitate baldintza hobea marxismoaren elementu irrazionalen kritika egiteko eta sozialismoaren kontzeptu zientifikoak garatzen jarraitzen. Izan ere argi izan behar dugu, kontzeptualizazio orok historia prozesua den neurrian, ere baitan hartzen dituela elkarrekin elementu razionalak, aurrerapen kontzeptualak eta irrazionalak. Eta marxismoa, Marx eta Engelsen marxismoa ez dago logika horretatik zala. Orduan guk, pentsatu behar dugunen zuzen ere da, marxismoaren ze evoluzio hildo atzean utzi dituen, sortu dituen aukerak atzean usteko elementu razional horiek eta zein ez. Izan ere, ez da uzi spekulatibo teoretiko zoina. Argi izan behar dugu, mendebaldeko marxismoan proletargoak ez duela sekula bere emantzipaziorako elementu teorikorik aurkitu. Eta mugimendu sozialistak argi izan behar du, benetan programa irautzaile bat izateko asmoa baldin badu eta asmoa izan badoka, teoria, egin nahi dunaren kontzeptu argia, pentsatu behar duela proletargoaren klase posiziotik abiatu. Eta neurri horretan, eta ondorioz, eztabaida teorikoetan beti defendatu behar du proletargoaren, proletargoaren klase interesa. Mendebaldeko marxismoak ez du hori. Azken ohar bezala, aipatu nahi nuke, gaur aurkeztuko duan tesia, modu eskematikoan aurkeztuko duela. Nolabait ikerketa programa bat da, aurrerantzean, denon artean, zentzu organizatibo batean eta politikoan konkretatu eta garatu beharko duguna. Eta bestalde, esposizio motiboengatik, denbora motiboa batik bat, baina beste arrazoi batzuengatik ere, bestela luzeri joko lukeelako eta konplexua egia litzatekela aurkezpena, orokorrean ez dut testu referentzialik egin. Aipamen batzuk eman egingo ditu, pertsonaia eta filosofo batzuk aipatuko ditu, baina ez dut testu referentzialik erabiliko aurkezpen honetan. Horrek ez du esan nahi, ez dugunik baliabiderik testualak eta historiografikoak aurkeztuko dudana nolabait sostengatzen. Bada, azalduko dut zer den sozialismo utopikoa, nola ulertzen zuten Marxek eta Engelsek sozialismo utopikoa. Zer zentzutan uste zuten Marxek eta Engelsek sozialismo utopikoa gainditu zuten, hau da, jarri zituztela teorian baldintzak sozialismoaren ideia edo kontzeptu zientifiko bat izateko. Ondare, mendebaldeko marxismo zeri esatez gaion, gaingiroki azalduko dut, bere genesia azalduko dut, bere genesi historikoa ondo lertu badin zertan den lindu filosofiko hori. Eta azkenik bukatzeko, garaikidea den, eta mendebaldeko marxismoaren lindu teorikoa oinarri duen eskerkeria mota da egin duz aikamen batzuk egineko nituzke. Hori izango da gaurko. Bada, sozialismo utopikoak Marxentzat eta Engelsentzat, gero tradizio marxistak horrela ulertu izan du. 18. mende bukaeran eta 19. mendeko lehen erdialdean Europan nagusia izan den teoria sozialista da. Hain zuzen ere, teoria bat, bere moldaera edo bere forma ezberdinetan, baina orokorrean sozialismoa ulertzeko modu bat, garai batean, zeinetan proletargoa klase sozial bezala ezegoen era bat osatu. Oraindik, feudalismoko klase erlazioak eta klase borrokaren formak zeuden era bat ezberdinduak
edo ez ziren elkarrengandik bereizten horren ondo, klase borroken forma modernoak eta haien subjektuak, eta aurreko garaikoak. Zentzu horretan, uste zuten utopikoa zela, garai horretan gertatzen zen sozialismoa. Sozialismoa pentsatzerako orduan, hau da, sozialismoa zertan den, eta sozialismora nola iritz gaitezkeen, pentsatzerako orduan, ez zituztelako kontutan hartzen, eta pentsamendu hori ez zutelako abiatzen, emanak dauden baldintza materialetan. Nolabait, Marxen eta Engelsen ustetan, sozialista utopikoek sozialismoaren ideia estrentxeko batzu. Hau da, prozesu historiko errealetik edo errealetatik kanpo dagoen ideia. Pentsatzerako orduan, sozialismoa ez zituzten ez baldintza materialak eta prozesu historiko erreala oinarritzat hartzen, sozialismoaren ideia abstraktua zituzten. Sozialismoaren hasi zentzutan berdintasun ekonomikoarena eta askatasun politikoarena. Marxentzat eta Engelsentzat sozialismoak ekar ditzaken askatasuna eta berdintasuna ez dira edonolako askatasun eta berdintasuna. Baldintza materialek determinatu eta baldintzatutako forma sozialak dira. Hau da, sozialismoaren askatasuna eta berdintasuna ez da niri bururatzen zaidan edo bururatu gal zaidan askatasun eta berdintasuna. Ez da guk modu espekulatiboan asmatu ditzakeguna, bezik eta baldintza materialek eurek barne biltzen duten, barnean hartzen duten aukera. Zentzu horretan, sozialismo utopikoak ez zituen kontuan hartzen baldintza materialak sozialismoa definitzerako orduan. Eta horregatik zuten sozialismoaren ulerkera abstraktua zen eta azken buruan zuten programa, sozialismoan lortzeko programa zen politikoa morala baizik. Marxek eta Engelsek ondo seinalatzen dute, sozialista utopikoek, hain helburuak lortzeko duten bidea, morala dela hezkuntzaren bitartez, jendea konbentzituz, inolako indar ekonomiko errealaren erakarpen indarra kontutan izan gabe, nahi zutelako sozialismoa iritsi. Zentzu horretan, hipostasi bat egiten zu. Hipostasia filosofian esan nahi duena da, guk definitzen dugu ideia bat eta gero tratatzen dugu errealitate materialean existituko balitza bezala. Sozialismoa hipostasi bidez pentsatzen zuten errealitatea. Eta garrantzitsuena dena Marx eta Engelsentzat, sozialismoa haientzat ez da helburu estrategiko bat jendea soilik oroar gizartea konbentzituz lortu egitekeena. Sozialismoa heltzeko interesa proletakoa dauka materialki. Iraultzaren subjetuan Marxentzat eta Engelsentzat proletakoa da. Bere kondizio materialak, bere klase posizioak dela eta. Horregatik, sozialismoaren subjetua, prozesu historikoaren subjetua, marxistontzat proletakoa da. Sozialista utopikoen ordea zuten proletakoa jotzen aldaketaren motoretzat, eta oro haien diskurtsoa zuzentzen zitzaion gizarteari orokorrean. Hori da sozialismo utopikoa. Marxentzat eta Engelsentzat ordea, sozialismoa ez da ideia bat soilik. Bada ideia bat, edo sozialismoaren ideia izan genezak. Baina ez da ideia bat soilik. Sozialismoa historiaren indar bat da. Prozesu erreal bat da, hemen eta orain gertatzen ari dena dimentsio historikoari buruzari garen aurrean. Eta prozesu horren ideia zientifiko bat izan genezake behar den modura pentsatzen baldin badugu. Haien aburuz, sozialismoaren kontzeptu zientifikoa izan genezake sozialismoaren teoria oinarritzen baldin badugu materialismo dialektikoaren perspektiba. Materialismo dialektiko esaten dio marxismoak historiaren ikuskera materialista. Baina horrek esan nahi duena da,
ikuskera materialista honi buruz ari garenean, edo materialismo dialektikoari buruz ari garenean, orduan behintzat, orain oso nahasiak dira kontzeptu hauek kritika asko egin zaielako eta ez direlako modu simplean eta referentzia konkretuekin erabiltzen. Baina materialismo dialektikoa edo historiaren ulerkera materialista ziren Marx, Engels eta ondorengoentzat, marxista ortodoxoentzat, programa teoriko bat bilatzen zuena historia, realitate dimentsio bezala, zientifikoki pentsatu alizatea. Materialismo dialektikoak zentzu horretan Marxen eta Engelsen eskutik lehen ekarpen batzuk egin zituen, lehen oinarri batzuk jarri zituen, guk zientifikoki pentsatu alizateko historia. Ordura arte historiaren narratiba gehienak oso marxistek esaten duten terminologiari helduta idealistak ziren. Oroan uste zen historia egiten zutela, historia prozesu eta zaren ezetan ari naiz historiaren evoluzioaz. Historia egiten zutela pertsonai handiek, emperadore eta barrik, errege, historia espiritu edo historiak berak baduen motore interno determinatuan gauzen garapena baldintzatzen duena oro bat, eta bar. Neko narratiba inosoak ziren, baina garaien ulertu bat dira. Guk pentsatu edo argi izan behar duguna da, ze zentzutan nahi zuten zientifikoki pentsatu historian Marxek eta Engelsek. Hemeretzin garren mendea zientzia modernoaren, fizika modernoaren, biologiaren, kimikaren, ingeniaritza beraren, hazkunde garai nabarmena izan zen. Eta natur zientzikiko sekulako begi oso honez ikusten zituzten natur zientziak Marxek eta Engelsek, modernitateak oroar ikusi izan dituen bezala. Batik da, beraien objetibotasuna da. Bada, zientifikotzat jotzen zen orduan, prozesu baten azterketa, izan prozesu biologiko bat, kimiko bat, fiziko bat, dena delako izan gravitatea, zelula baten evoluzioa, ez duan. Prozesu baten kontzeptu zientifikoa geneukala, zeukatela, kontzeptua zientifikoak dela uste zen orduan, prozesu, errealitate hori mugiarazten duen prozesuaren lege objektiboak ezagutzen baldin baditu. Zientziaren asmoa orduan, 19. mendean, marxistek ulertzen zuten zentzuan, hain zuzen hori zen, mugimenduaren lege objektiboak identifikatzea, ezagutzea. Historiaren zientzia ari zirenean Marx eta Engels horretaz ari ziren. Zer lege objektibo mugiarazten dute historia, egiten dute nolabai evoluzionatzea historiak. Egia da, eta hau haientzat ere horrela izan zen, natur lege eta lege historiko objektibo hauek ez dutela estatus epistemologiko bera. Natur legeak unibertsalak dira eta beti gertatzen dira. Lege historikoak objektiboak dira ere, baina ez dira unibertsalak izan ere formazio sozial partikularraren araberakoak dira. Gizarte eredu batek bere mugimenduaren, bere evoluzioaren lege objektibo batzuk ditu. Beste gizarte eredu batek beste batzuk. Baina, ezaugarri komun batzuk dituzte, eta zituzten Marxentzat eta Engelsentzat natur legeek eta historiaren legeek. Jarraian aipatu dituan ezaugarri hauek, fizika kuantikoak ekarri duen krisi garai arte, zientziaren aksiomak ziren. Lege objektibo hauek nahitaezko legeak dira. Ez dira subjektuaren, pentsamenduaren araberako. Guk horrela nahi, ala ez, gertatzen dira. Lege hauek ezagutu geritzak. Ezagutzea daukagu lege hauek, mugimenduaren, izan historiaren, izan zelula baten, izan lege fizikoak, eta bar, ezagutu genitzak lege horiek. Eta lege hauek ezagutzeak ez du eraginik legeengan. Ez ditu legeak aldatzen. Baizik eta ezagutzaren subjektua den
horri eragiten dio legeak ezagutza. Lege hauek hortaz, objektiboak dira, zintzu klasiko. Eta legeak aldatu ezin baldin badira ere, legeen ezagutzak posible egiten duena da teknika. Legeak erabiliz, lege horiek zorrarazten duten prozesuari joera bat eman, ala beste bat ematen. Errekarekin, urarekin, bide bat eman nahi dugu errekari, edo besteari, gravitatearen legea ezagututa eta bai. Historia berdin ulertzen zuten Marxek eta Engelsek. Zentzu honetan, ogarren garrantzitsua iruditzen zait gaur egun zenbait esparru militantetan pisua duelako edo modan dagoelako ultradialektika moduko bat. Zeinak baieztatzen baitu eta azken buruan desegiten baitu baldintza objektiboen eta subjektiboen arteko bereizketa. Eta baieztatzen duenak ezagutza prozesua nahikoa dela baldintza objektiboak aldatzen. Marxek eta Engelsek ez lukete sekula ideia ultradialektiko horrekin bat egin. Feuerbacheri buruzko tesiak ikustean besterik ez daukagu horretarak, baina ja sartzaroan perspektiba hori ari indarrago edo indartsuago defendatzen zuten. Hau da, Marxentzat eta Engelsentzat ezagutza prozesua garrantzitsua da gero praktikaren bidez errealitatean eragiteko. Baina ezagutza ez da nahikoa errealitatearen baldintza materialak aldatzeko. Feuerbacheri buruzko tesian, argi eta garbi esaten dute, familia lurtarra, hau da, Elizaren posibilitate baldintza materialak desagerrarazin behar direla erlijioa egin bukatzen. Familia sakratua desagerrarazin. Zentzu horretan, ulertzen zuten historia zientifikoki pentsa zitekela Marxek eta Engelsek. Eta historiaren lege objektiboen ezagutzarako hurbilpen teoriko hori gertatzeko ekoizpen moduak aztertu behar zirela baieztatzen zuten. Ekoizpen modua kontzeptua da ekoizpen indarren eta ekoizpen erlazioen arteko batura. Ekoizpen indarra marxistentzat naturan gizakiok interbenitzeko daukagun ekoizpen gaitasuna da. Eta garai historikoaren arabera indar maila jakin bat daukagu, da garapen maila bat daukate ekoizpen indarrak. Ekoizpen indarrak lan prozesu ezberdinek osatzen dute. Eta ekoizpen indar horiei forma sozial bat ala beste eman gini zaie. Hori dira ekoizpen erlazioak. Bada, ekoizpen erlazioen eta ekoizpen indarren batura horrek kontutan izan da ekoizpen indarrak ematen dutela baldintzapen material bat, zer puntutan arte interbenitu genezakeen naturen. Eta ekoizpen erlazioek gaitasun horri forma sozial jakin bat ematen diotela. Determinazio horiek, determinazio historikoa osatzen dute. Eta harreman horrek, batasun horrek, sortzen ditu aipatutako edo edozei formazio sozialen evoluzioaren, evoluzio historikoaren lege objektiboa. Baina, garrantzitsua da kontuan izatea. Evoluzio horren lege objektiboak haiek historiaren dialektik ezendatzen zutenak, ez dela determinismo absolutua. Ez dago aldez aurretik emanak zen norabide izango duen zentzu absolutua. Ez behintzat, klase banaketan oinarritutako gizarteetan. Klase borrokak dialektika hori irekia egiten du. Irekia bere mugen baita. Hau da, ekoizpen indarren garapen mailak materialki baldintzatzen du norantz jo dezakeen historia. Dena dela, garapen hori eta lege objektibo horiek, historiaren lege objektibo horiek, dialektika ireki bat dute, klase borrokak tendentzia horrerik, nahita nahi ez, mugiarazten den tendentzia bati joera bat ala beste, edo mugimendu horri joera bat ala beste eman diezaiokelako. Eta klase borrokak baldintzatzen du historiaren joera
gailentzen diren neurrian alkarren arerio diren klase sozialen interesak. Zentzu horretan, marxismoaren edo Marxen eta Engelsen kontzepzio zientifikoak, sozialismoarenak, nukleo arrazional hori dauka. Garrantzitsua da ulertzea nukleo arrazional horrek legeak ez dituela modu mugimendu historiaren eboluzioaren legea horiek ez dituela edonola ulertzen. Aipatu dudan estatusa daukate, eta horrezan, haiek uste zuten lege horiek formazio sozial baten sorreraren, garapenaren eta desagerpenaren legeak direla. Marxentzat eta Engelsentzat, ekoizpen harremanen garapen maila baten eta ekoizpen erlazioen arteko dialektika horrek implikatzen du gizarte baten evoluzioaren baitan emana dagoela bere fundamentu historikoak desagertzera edo desagerrarazten dituen joera historikoak bera ere. Haientzat, eta honek axioma bat dauka oinarri, ulerkera honek. Marxek eta Engelsek uste zuten konstantea zela gizakion eskutik, konstantea zela ekoizpen indarren garapen historikoa. Ekoizpen indarren modu irregularrean baldin bada ere, jotzen dutela haien askunderatz. Gero eta ekoizpen indar handiagoa duela gizakiak oroa. Eta uste zuten era berean, ekoizpen errazio jakin batzuk soilik puntu bateraino gara zezaketela ekoizpen indarra. Ezin ekoizpen errazio batzuk ez direnean gai puntu batetik aurrera garatzeko ekoizpen indarro, haiek esaten zuten iraultza sozialaren garai sortzen zela. Eta kontraesan horrek sortzen du haiek ikuspegi materialistatik iraultzaren nahita eskotasuna. Salto kualitatiboak ematen dira historian, garai horretan iraultzak gertatzen direla. Iraultza horiek ez dira soilik prozesu politikoak normalean berrikuntza teknikoen eskutik ere etortzen dira. Kapitalismoaren kasuan, argi dago makineria berria izan zela, adibidez, benetan boterezu bihurtu zuena burgesiaren klase soziala. Indar negatibo hori, ekoizpen modu kapitalistaren kasuan, zentzu historikoan, Marxentzat eta Engelsentzat erorketan askotu behar zen. Eta ekonomia politikaren kritikaren kategorien eskutik irabazi tasaren berazko joeran antzematen den prozesu. Ulerkera berri honek, sozialismo utopikoarekin alderatuta, batetik zentroan jartzen du proletargoa subjektu politiko modura. Iraultza egingo duen eta iraultza egitea nahi duen edo egin nahi duen subjektu bakar modura. Eta horrez gain sozialismoaren definizio konkretu bat egiten du posible, ez abstraktua. Sozialismoa pentsatu egiten duelako emanak dauden baldintzan materialen eskutik eta horiek izan dezaketen garapen forma baten partikularren arabera. Zentzu horretan, aukera bat da Marxentzat eta Engelsentzat sozialismoa, baina ez aukera abstraktu bat, aukera konkretu. Honek oinarrian duena da egintza potentzia kontzeptu aristotelikoaren interpretazio hegelianaren moldaera. Zer zentzutan, Marxentzat eta Engelsentzat sozialismoa aukera bat da potentzia. Lor genezake. Zergatik, ekoizpen indarrek izan duten garapen mailak posible egiten duelako gizaki ororen nahita eskotasun edo premia materialak asetzea. Eta horrezan, oinarri ekonomiko horretan, oinarritu daitekeen askatasun politiko bat posible egiten dutelako mundu mailan. Eta modu konkretuan, non ikusten zuten sozialismoan Marxek eta Engelsek, ekoizpen prozesuaren sozializazioa.
ezen beharrezkoa klase sozial bat, burgesia superflua da, ekoizpen prozesu hori guk eramaten dugu aurrera, guk egiten dugu. Eta langileek eurek aldutan antolatu dugu ekoizpen prozesu hori. Modu oso azterretuan esan. Prozesu horren antolaketa horien hau da ekoizpen harreman sozialista berrien format politiko alde bat egutzi. Laburbildu, ze zentzutan da hortaz ikuspegi zientifiko bat. Gertatzen ari den eta emana dauden baldintza materialetan ikusten dutelako sozialismoa eta bere muga historikoa sozialismoa mugatzen duena, hau da, ekiditen duena sozialismoan bizi gaitezen burgesiaren jabetza pribatua. Gaur egun ekoizpen indarrek duten garapen mailaren forma soziala. Nork hautsi dezake zentzu horretan forma sozial hori ekidin egiten duena sozialismoa proletan. Hori da ikusten. Bada, arren utzita gutxi gora bera. Azaletik, baldin bada ere. Ze zentzutan ulertzen zuten sozialismo utopikoa Marxek eta Engelsek. Eta ze zentzutan uste zuten jarri zituztela teorian baldintzak zientifikoki pentsatzen hasteko sozialismoa. Mendebaldeko marxismoari buruz hitz egingo dut eta gerora amaitzeko gaur, aipatu dudan gaur egungo eskerkeria mota horri buruz. Eskerkeria teorikoa dena. Mendebaldeko marxismo terminoa problematikoa da. Defendatu nahi dudan gisa, marxismoaren nukleo razional honekin hautsi duen ildo filosofiko bat delako, behintzat sozialismoaren teoriari dagokionez. Dena dela, argi esan behar dugu mendebaldeko marxismoa ez dela mendebaldean, hau da Europan eta Ameriketako estatu batuetan, egin den marxismoa 20. mendean oro. Mendebaldeko marxismoa ari gari naizenean, edo ari garenean, mendebaldeko marxismoa esaten zaio hildo filosofiko partikular bat. Lehen mundu gerra ondotik indartzen hasten dena, eta bigarren mundu gerraz gero nagusia den hildo filosofiko bat esparru sozialistetan Europan. Baina, esan dako, ez da oroar marxismoa mendebaldean. Kokatzeko, filosofo ezagunenak, lehen generazioko filosofo ezagunenak, Frankfurteko eskolako horien dira. Eta haien artean ezagunenak, Adorno, Horkheimer eta Marcuse. Horiek hiruak adibidez. Terminoa lehen aldiz 1952an erabili zuen dena dela Marleu pontifilosofoak. Eta erabili zuen kritikatzeko marxismoak ekialdean, bati bat Sobietar Batasunean, Txinan, estatuarekiko zuen ikuspegi jakin, gero etzen dut hori duz. Eta gero ezaguna egin da gure artean terminoa, 1956 urtean, Perry Andersonek publikatu zuen liburuaren eskutik. Eta aipatu nahi dut testu hori, mendebaldeko marxismoaren jatorriaren ideia mistifikatu bat dagoelako testuan behar. Mendebaldeko marxismoak bere burua azaltzeko duen modua mistifikatua da. Eta marxisto, mistifikatu esaten dugunean izan nahi dugu, bere genesi erreala izkutatzen duen eta bere burua zuritzeko erabiltzen duen ideia baten eskutik azaltzen duela bere sorrera eta bere zertan da. Egiaz, mendebaldeko marxismoak, gero ipatuko dudan bezala, bigarren internazionaleko errevisionismoa dauka oinarri. Eta mendebaldeko marxismoa hain zuzen ere da, bigarren internazionaleko errevisionismoaren moldaera bat. Lehen mundu gerra ostean, gertatzen den errevisionismo honen evoluzio bat. Baina,
marxismo honek normalean aipatzen du bere jatorrian Gramsci eta Lukács dauzela. Nahi baduzue Gramsci buruz amairan aipamen batzuk egin alditu zalantzarik balego. Baina ezaik iruditzen beharrezkoa justifikatzea ze zentzutan Gramsci ez den inondik inora mendebaldeko marxismo honen sorrera, figura eta parte ere. Hain zuzen ere Gramsci lehen aipatu da beste evoluzio ildo horrek kritikatu zituen marxismoaren jatorrizko elementu irrazionalaren kritikarekin bat egiten zuela eta Europan bere izan zenelako lehenengotariko bat kritika hori egiten. Adibidez, marxismoak bere baitan ordurarte zeramatzan elementu anarkisten kritika. Dena dela mendebaldeko marxistek askotan jotzen dute figura importantetzat Gramsci hegemoniaren teoriaren ikerketa ildoetan alde batera guzten dutelako iraultzaren nahitaezkotasunaren auzia. Jotzen dute Gramsci marxista ez boltxebiketzat eta uste dutelako sozialisten eginkizuna izan batik bat kulturala dela. Aurretiaz aipatu dudan nolabait sozialismo utopikoek uste zuten neurri bere. Baina Lukács figura polemikoa da. Egia da mendebaldeko marxismoak, adibidez Frankfurteko eskola, begionez jotzen zuela Lukácsen historia eta klase kontzientzia liburua, artikulu bilduma hura, 1922an bateratua publikatu zuela. Izan ere, ontzat jotzen du testu hori, mendebaldeko marxismoaren ezaugarri teoriko nagusiak direlako dialektikaren desontologizazioa eta boterearen ulerkera anarkista. Dialektikaren desontologizazioarekin esan egin duana da, lehen aipatu da materialismo historikoaren marko teoriko horrek azaltzen duen kontrara, mugimenduaren lege horiek, garapen historikoaren lege horiek ez daudela emanda ekoizpen harremanen garapenaren eta ekoizpen erlazioen gatik modu objektiboan, baizik eta dialektika bere kontraesan guztiekin soilik dela ezagutza prozesuaren logika. Eta nolabait, Lukácsek hori esaten ez duen arren historia eta klase kontzientzia liburuan, desontologizazio hori muturrera eramateko erreferentzia teoriko garrantzitsua da liburu hori hausten duelako Marxentzat eta Engelsentzat garrantzitsua zen beste dialektika batekin. Berorrek hautsi zuelako gero, hautsi zuelako zuzen ere, testu horretan barne hartuta dauden elementu irrazionalekin. Bere ustez, 1957 urtean idatzen zuen prologoan, testu hori Hegel baino idealistagoa zen. Eta marxismoaren nukleo razionala eutsi eta garatu ordez, heltzen dio marxismoak bere baitan jatorrez dituen elementu razionala. Irakurri nahi dut pasarte bat, hasieran esan dut ez duela ikurik egingo, baina hau uste dute egokia dela. Batik bat Lukácsen figura ondo kokatzen. Aitor genezake, mendebaldeko marxismoarentzat, Lukács gazteura, horren kritikatua izan zena bere aldetik zahartzaroan, garrantzitsua izan dela. Baina, uste ezazuen ze ondo definitzen duen mendebaldeko marxismoaren hildo filosofikoaren posizio subjetibo. Hala, zertan ari ziren teoriko horiek, guk militante komunistok, argi izan dezagun nora jokatu behar dugun tradizio horrek. Orain irakurriko dudan aipua, lehenengo irakurrikoan aipua, Schopenhauerretaz ari denean, Schopenhauerretaz hitz egiten idatzen zuen Lukácsek. Baina gero, zuzenean, Adornori aplikatu zion kritika. El sistema filosófico de Schopenhauer, sistema ingenioso,
y armónicamente construido desde el punto de vista de la arquitectónica formal, se levanta como un bello hotel moderno, dotado de todo confort, al borde del abismo, de la nada, de la carencia de todo sentido. Y la diaria contemplación del abismo, entre espléndidas comidas, placenteramente gustadas, o entre exquisitas obras de arte, solo puede servir para realzar aún más el goce de su confort refinado. Schopenhauerrek azari. Hau da, aristokrata batzuk dira, intelektual batzuk dira, oso ondo bizi direnak, eta ez dute ondo bizitzaz gain gauza handirik egiten. Hau da, 1954 urteko testua. Ondorengoa 1958koa. Bigarren Mundu Gerraz gero, Europan eta Ameriketako Estatu Batuetan akademiako sektore sozialistetan nagusi bihurtu denean mendebaldeko sozialismoa. Una parte considerable de la intelectualidad alemana dirigente, entre sus miembros Adorno, se ha instalado ya en el gran hotel del abismo. Lehen esan duen guztioi, Schopenhauerrei esaten diona, zuzenean aplikatzen dira Adornoan. Ondo bizi dira, pentsatzen dute, kuadro ederrak dituzte haien despatxoan, eta bai. Aurrera egin arguntena dela, eta ondo ulertzeko zertan den hilo filosofikoa, uste dut bere bilbide historikoa, bere genesia egitea dela biderik onena. Aipatu dut, bigarren internazionaleko errevisionismoaren moldaera bat, evoluzioetako bat dela mendebaldeko marxismoa. Gogoratu dezagun, lehen mundu gerra aurretik, bigarren internazionalean, Gagozkion auziari buruz, behintzat, honekin zerikusia dueten bi hildo nagusi zeudela. Batetik errevisionista eta bestetik komunista. Errevisionistak, SPD-ko eta austriar marxismoaren buruzari garrantzitsuena, behintzat arlo teorikoan, garrantzitsua da ulertzea ere, buruzari hauek errevisionismoaren teoriko importantenak izan zirenak bigarren internazionalean, Bernstein bera, Bauer, austriar marxismoan eta bar, langile aristokraten paradigman egiten zutela lan, baina langile aristokratak baino burrez txikiak zirela. Bat zuzentzea, langile sektore batzuen lan indarra igotzeko eta langile sektore horiek agurgezatzeko. Nolabait ongizate ekonomiko bat eman nahian langile sektore horiei haien burgesia nazionalen interesetara subordinatu daitezen. Teoriko hauek, errevisionismoaren teoriko nagusienak, aipatu dut Bernstein, aipatu dut Bauer, baina asko dira. Paradigma horren parte dira. Garrantzitsua da ulertzea, errevisionismoak baieztatzen zuela, proletargoaren iraultza sozialismoa lortzeko ez zela beharrezkoa. Sozialismora beste bide batzuetatik heltzea zegoela. Batik bat bide pazifiko eta reformisten esku. Oinarrian duena tesi honek, tesi politiko honek da, justuki sozialismoaren auzi zientifikoari dagokion neurrian, beste tesi garrantzitsu baten ukapena. Hain zuzen ere, ekoizpen modu kapitalistaren erorketa nahitaezkoa ez dela bukatzea. Ekoizpen modu kapitalistak ez duenez bere obsolesentzia, bere desagerpenerako joera bat, joera historikoa, hortaz ez denez momentu kritiko absoluto bat sortuko. Horrek ez duen esan nahi kritiko absoluto hori modu konstantean areagotzen denik. Horrek esan nahi duena da, momentu batetik aurrera, ekoizpen modu kapitalista, lanindarraren erreproduzioa da langileon bizimaila. Erorketaren kontzeptuaren ukapenak beste bi tesi implikatzen ditu. Perspektiba horri dagokionez zeukan programa zientifikoarekin utzi zuten aipatutako kritikaren eskutik. Bada, errevisionismoa
zuen egal politikoak, bigarren internazionalekoak, bat egin zuen haien burgesia nazionalarekin lehen mundu gerra hasi zenean. Horra ustura bat gertatu zen, lehen aipatu duan hilo honi eta hilo komunistaren artean. Hilo komunista izan zen ondoren, hirugarren internazionalean batu zen egala. Postura momentuan espartakistek eta batik bat boltxebikeek ordezkatzen negozatzen zuten. Dena dela, hauek komunistek baieztatzen zuten iraultza beharrezkoa dela. Eta erorketarazko joera egiazkoa dela ere baieztatzen zuten. Zentzu horretan, erreformismoa ez dela posible esaten zuten komunistek. Horrez gain, materialismo historikoaren eta sozialismoaren ulerkera zientifikorako daitezkoaren nukleo razional horri heldu zioten. Eutsi, mantendu zuten. Eta konprometitu ziren ikuspegi filosofiko horrekin. Esan duan bezala, lehen mundu gerra gertatzean, erabateko gustura gertatu zen bi joeren artean, eta bi joera hauek izan zuten evoluzioak ekarri zuen gerora, 20. mendean, nagusiak izan diren marxismoaren bi ildo horiek, bi evoluzio ildo horiek. Bat, mendebaldeko marxismo bihurtu zen, eta bestea izan zen, berariztasuna ukatu gabe, deusestatu gabe, nolabait anitza izan, baldin bada ere, hildo komunista teorian izan zen, Sobietar Batasunean, ekialdean eta herrialdea azpigaratuetan borroka antikolonialen eskutik garatu zen marxismoa. Lehen mundu gerra ostean orduan, bildo hauek forma berria hartu zuten. Eta horien ezaugarriak aipatuko ditut ametsa. Ze testu inguru kultural, politikoan, oroar espiritualean, garatu zen hildo erreakzionistaren fakzio edo egal aburgezatuen. Hain zuzen ere, mendebaldeko marxismoa delako tendentzia errevisionista horren hildo aburgezatuaren evoluzio historikoa. Aburgezatu esaten dut, hain zuzen ere, batik bat gertatu zelako esparru akademikoetan eta inolako konpromesurik gabe, inolako konpromesu militante edo politikorik gabe. Eta, ulertzeko, ze zentzutan lehen aipatu dituen ezaugarri teorikoak gertatu ziren, lehen mundu gerra ostean, garrantzitsua da ulertzea testuinguru akademiko gure. Lehen mundu gerra, Europan oroar bizi izan zen, Europan eta mundu osoa. Baina, bizi izan zen sekulako basakeria bezala. Eta zuzenean, norberaren gobernu burgesak egin duen basakeria bezala. Horrek, ikuspegi eta perspektiba horrek, marxismoaren elementu irrazionalak indartzeko posibilitate aukerak ekarri zituen. Batik bat boterearen ikuskera anarkista baten aldeko baldintzak jarri zituela. Boterearen ikuskera materialista zarina izenean harinez, zientziaren berezin, garapen zientifikoak txarra dela uste duen ikuspegi horretaz, hortaz teknika ere, estatu aparatuak berez okerrak direla edo behintzat politika instituzionalizatu bat eta boterea txarra direla uste duen perspektibaren eta bat. Ondorioz, mendebaldeko marxismoak dena aipatu duan joera revisionista, hau da, historiaren desontologizaziorako, historiaren dialektikaren desontologizaziorako, joera garatu zuen perspektiba anarkista hori indartsuen zen testuinguru sozial eta akademiko. Amaitzeko, aipatu dut hildo edo gara burgezatuena zela, eta haien iritzia aztertzea besterik ez dago, ikuspegi horretatik sekulako mespretsua
garatu zutelako gertatzen ari ziren prozesu sozialista errealekiko eta Europako alderdi komunistekiko. Hore garrantzitsua da eta presente izan behar dugu. Hildo komunista ordea, eta hildo komunistaren parte zen marxismoa, zentzu teorikoan, baldintza oso ezberdinak zituen testuinguru eta leku ezberdinetan gertatu eta garatu zen. Batetik Sovietar Batasunean marxistek botere hartu zuten. Boltxebikek botere hartu zuten. Eta estatu bat osatzeko premiarekin egin zuten topo. Horrez gain, ekoizpen indarrak garatzeko ere premia izan zuten. Gozetei aurre egiteko, gerra zibila garaile izan zitezen, Bigarren Mundu Gerran nazismoa zanpatzeko. Mendebaldeko marxistek ekoizpen indarren garapena, teknika, zientzia ikusten zuten eta ulertzen zuten Lehen Mundu Gerrako pasakeria ekarri duen elementu historiko bezala. Elementu historiko kapitalista bezala, modu abstraktu batean. Ordea, boltxebikentzat, botere hartu zuten horientzat, Txina, gerora botere hartu zuten horientzat ere, eta periferia, mundu mailako periferian, kolonietan, horrela antikolonialistak, aurrera ematen zituzten horientzat, elementu hauek, trantsizio garai baterako elementu politikoak, baldin badia ere, politikoak eta ekonomikoak, hilala biziko garrantzia zuten. Estatua indartu behar zen, egoizpen indarrak garatu behar ziren gozetetik ateratzeko eta zure arerio kapitalistak duen indar militarpera lortzeko, eta bar. Zentzu horretan, sekula ez dioten utzi perspektiba trantsiziozko gauza hauek modu transitorio batean pentsatzeari. Baina, Europan ez bezala, boterearekiko, boterearen ulerkera anarkista ezinezko egin zuten baldintza materialetan garatu zen ekialdean eta Sovietar Batasunen ekialdean eta herrialde azpigaratuetan marxismoa. Aurrerapen batzuk, aurrerakoia baldin bada, kasu honetan izan bazen, ekartzen ditu, baina garaiko elementu irrazional batzuk ere implikatzen ditu. Sozialismoari buruz, Bigarren Internazionalean, bai hegal errevisionistak eta bai hegal komunistak zuten ulerkera oso espekulatibo eta abstraktua zen. Nahiz eta batzuek bat egiten zuten historia zientifikoki pentsatzeko programa teoriko horrekin, sozialismoak oso klase borroka maila azpigaratuak izan zituen ordura arte. Botere hartu zutenean, boltxebikek lehen adibidez jabetu zen, eta hain batean idatzen zuen, sozialismoari buruz uste genuena, uste genuen hori asko zuzendu behar dela eta kasu gehienetan alde batera utzi behar dela esaten zuen. Zentzu horretan esan nahi duana da, garapen oso txikia zuen maila batean, zegoela sozialismoaren teoria, klase borroka garapen maila oso txikia zuen garai batean, zegoela sozialismoaren teoria Bigarren Internazionalaren garai. Eta guk, ni ez nabil ekialdean eta herrialdea azpiegaratutan gertatu den sozialismoa edo gertatu den evoluzio hilorik solitu nahian. Zan nahi duena da, hilo batek, marxismoaren garapen hilo batek, marxismoaren elementu irrazionalak kritikatzeko eta sozialismoa zientifikoki garatzen jarraitzeko baldintzekin egin zula topo edo baldintza horietan garatu zela. Eta ordean, mendebaldeko marxismoak beste baldintza batzuekin egin zuen topo, azteko bere disposizio subjetibotik hasita, burrez txikita antikomunistatik. Zeinak, elementu irrazionalak kritikatu ordez egin zuena izan baitzen elementu irrazionalak kontserbatu eta prozesu atzerakoi bat burutu. Marxek eta Engelsek ulertzen zuten moduan sozialismoa eta ulertzen zuten moduan historia. Horrek hiru etorkizun denbora implikatzen dituela esatea daukatu. Hiru denbora horiek, orain aurkeztu azalduko dituanak,
garrantzitsua da oso bereiztea, batetik sozialismoaren ideia zuzen bat izateko. Eta sozialismoan nola lor genezakeen ere planteatzen. Lehen aipatu dut joera historiko kontraesakorra, edo kontraesakorrak baldin badira ere, historia joera ezberdinak barne hartzen dituen. Eta klase borrokak egin dezakeena da materialki inposatzen ari den joera hori, edo mugimendu hori, bide batera eraman, edo beste joera batera bultzata. Zentzu horretan, lehen aipatu duan, potentzia sozialismoa aukera bat den perspektiba horretan, neurri batean, dagoeneko gertatzen ari den etorkizun bat asumitu bat du. Etorkizun ekidin ezin bat. Lege objektibo horien dagoeneko joerak dakarri. Ondoren etorkizun hurbil bat. Azken buruan, etorkizun urrun bat. Komunismoa, edo sozialismo, estatu sozialista bat, urrun hori. Zuzenean, etorkizun urrun hori kontzeptualizatzea, sekuentzia hori errespetatu gabe, utopia egitea da. Eta etorkizun urrun bat pentsatzera, edo pentsatu beharren, etorkizun utopiko bat pentsatzen dugu azken buru. Honekin ez dut esan nahi pragmatismo soila denik komunismo. Momentu baten ere, ez dut alakorik defendatu. Kontzeptu argi bat, ideia argi bat izan behar dugu, egin nahi dugunarena, egin nahi izateko. Kontua da ideia hori zientifikoa izango dela soilik, baldin eta bere realizaziorako aukera materialak implikatzen baldin bat. Bada, historiaren ulerkera materialistarekin hautsita eta konpromiso politiko militantearekin hautsita, eta ez hori hautsita, gaitzespen bat garatuta konpromiso horrekiko, itzuli izan da mendebaldeko marxismoa eta oinarrian izan baldin baditu ere aipatutako eskola eta autoreak mundu anglosajoian adibidez nagusi den marxismoa egiteko joera da. Itzuli izan da sozialismo utopikoa, lehen aipatutako zentzu. Aipatu nahi dut metodologikoki demostrazioa ezberdin beste metodologia baten edo beste auzi bat baldin bada ere, horregatik aurreztuta horren beste aitzan hartu esposizio hildo hori. Estatu burgesek zentru imperialistan, estatu batua batik bat, eta estatuen aparatu ilunenek, adibidez, ziak, hartu eman handia izan duela ekonomikoa eta influentziaren motatakoa, mendebaldeko marxismoaren parte izan diren filosofo garrantzitsuenekin. Hori oso garrantzitsua da argi izatea. Gaur egun nahikoa dokumentazio ofizial daukagu, jakiteko filosofo hauek kolaboratu izan dutela, edo probestu izan direla, ziak adibidez eman diren laguntza zein posizio teorikoa bermatzeko, ziurtatzeko. Eta serio pentsatu beharko genuke, ziak ze zentzutan patrozinatzen dituen alago figurak. Ez bazea ez dugu konbini ez dut egingo dukenik. Esan dut, hau beste demostrazio hildo bat dela, baina aipatu nahi dute. Eta batik bat aipatu nahi dute, ziaren psikologikal estrategi boa delakoa, 1991 urtean sortu zena. Oso ondo definitzen duelako, mendebaldeko marxistekin izan zuen tratua. Gero ez dut demagut, baina tratu horretan bere programan dokumentu ofizial batean esaten du, lehenik identifikatzen dituzuntzuk izan litezkean intereserako filosofia hildoak hildotan. Eta esaten du, haien bidez egin behar dela komunismoaren, sozialismo errealaren kritika bat termino marxistetan. Eta horrez gain marxismo bat sustatu behar dela, hauspotu, mendebaldeko zibilizazioa, mendebaldeko estatuen apologia bat egingo duela termino marxistetan. Hori dokumentu ofizial batean dago. Eta hortik deribatzen dena beldurgarria da.
departamentu horren Europako komunismoaren egoerari buruzko informeak Marcusek egiten ziren. Larria. Nolabait, mendebaldeko marxismo bere burua jotzen duen ildo filosofiko horrek, marxismoari dagokionez eta sozialismoari dagokionez nire aburuz engainatu izan gaituela. Laburbilduz amaitzeko azkenean aipamen bat. Laburbilduz orain esan du bat. Bi ildo nagusi zeuden bi egal politiko ere nagusi zeuden bigarren internazionalaren garaian dagozkion gaiari buruz. Sozialismoaren ulerkera idealista, utopiko, zientifikoari zindirua zaiba gara. Bata revisionista eta bestea komunista. Eta biek izan zuten evoluzio hildo desberdin bat. Bat Europan gertatu zen klase posizio agur bezatuen eskutik, eta nik uste dut joera izan zuela orduko testimuru anarkista dela eta marxismoak bere garaitik ekartzen zituen elementu irrazional batzuk kontserbatzeko eta ikuskera materialistarekin utzi zuen heinean atzera pausu bat eman zuela sozialismoaren ulerkera, eta bestetik beste garapen hildo bat, beste buruzilo hildo bat, ekialdean, solidarratasunean, Txinan, herrialdea azpigaratuetan, bertan marxismoa, bertan komunistak izan zituzten baldintza materialak direla medio elementu irrazional horien kritikarako posibilitate baldintzak izan zituzten. Bada bukatzeko aipatu nahi du, bitxia delako oso. Horrezkero konturatuko zinateke ere, mendebaldeko marxismoaren nukleo arrazionalarekin agutsi duela. Ezkerkeria berri bat dagoela, gaur egun, nahiko influentzia duena, ezkerkeria teoriko bat, nahiko influentzia duena sektore akademiko sozialistekin, sozialismoarekin hartu eman bat duten, teorikoki baldin bada ere, hartu eman duten sektore akademiko, revista, aldizkari eta produzio teoriko arloa. Ezkerkeria teoriko moderno. Ezkerkeria da, lehenek esaten zuen zentzua, laburbilduz. Ez duela inolako konpromiso politikorik, eta puritanismo baten izenean dogmatikoa delako sozialismoaren kontzeptuari dagokionez. Kontzeptuaren ulerkera dogmatiko bat dauka. Eta bitxia da, eta nire ustez inbertsio ideologiko baten ondorio da ezkerkeria hau, bere sozialismoari buruz iritzia ematerako orduan, oinarri duelako mendebaldeko marxismoa, zeinak utzi baitzuen, aipatu duan bezala, marxismoaren nukleo razionalarekin. Eta mendebaldeko marxismoa oinarri hartuta, defendatzen baitu berak duela sozialismoaren ikuskera zuzena eta marxismoaren definizio puro. Baina metodologia nahiko oker baten eskutik egiten du baieztapen hori. Nola funtzionatzen du ezkerkeria teoriko honek? Erabiltzen dituzte enuntziatu zientifikoak ez diren Marxen eta Engelsen obretako aipuak. Aipu oso abstraktuak. Eta ez dira enuntziatu zientifikoak sozialismoak egiaz izan duen prozesu errealarekiko erreferentziarik ez dutelako edo ezin daitezelako kontrastatu prozesu errealaren prozesu erreala adibideratzat harturik. Kontzeptu oso abstraktuak edo enuntziatu oso abstraktuak dira, adibidez komunismoa da pertsona libreen garapen librea eta elkarren estalitzat eta estalitzen bat. Komunismoa da estatuaren desagerpen absolutoa, komunismo eta sozialismoa ere, eta bat. Eta ohikoa da, marxismoak korpus teoriko modura duen konplexitatea alde batera guztea, eta horrez gai, sozialismoaren, tradizio sozialista politikoaren
esperientzia oso 20. Mendeko alde batera ustea sozialismoa pentsatzerako orduan. Adibide bat jarriko dut ekonomian, ohikoa da esatea, Sobietar Batasuna hasiera batean Lenin bizi zegoenean ere horrarte. Ez dute polemika zabalagorik ikasi. Ez zela sozialismoa izan komertzio monetario bat, ekonomia monetario bat zeukala. Tesi hori oso berriak irudiena modan zegoen orduan Europa. Baita Sobietar Batasunean ere. Edota, asko garaian izaten zuten bezala, Sobietar Batasuna hasiera batean ere, ez zela sozialista, estatua bere indartu zulako nolabait desegin beharra. Estatua orduan, estatu indartsu bat, sozialismoaren posibilitate aukera nahitaezkoa zen. Ez zegoen sozialismoa garatzen jarraitzeko aukerarik ez Sobietar Batasunean, ez nazioarte mailan, ez bazen estatu indartsu bat lortzen momentu horretan, gerra zibiletik atera eta ondoan egonkortze prozesu bat edo fase bat abiarazten. Bada, prozesu horrealak alde batera guztien dituzte edo ez dituzte kontutan hartzen sozialismoa definitzeko. Eta horrez gain, enuntziatu ez zientifikoak soilik erabiltzea gain, oso modu tranpatia erabiltzen dituzte testu referentzia guzti hori. Soilik hartzen dutelako erreferentziatzat haien iritzia fundamentatzen duen enuntziatu abstraktu. Ez dute aintzat hartzen Marxek eta Engelsek izan zuten zentzu teorikoan izan zuten bilakera eta hazkunde pertsonala. Gaztetako testuak erabiltzen dituzte batikoak. Eta aurrean jartzen diozunean esaldi bat, erreferentzia bat, kontraesankorra dena haiek erabiltzen dutenarekin hortxe geratzen da eztabaida. Stalinistas joko zaituzte eta eztabaida teorikoa ez da posible izan, hain zuzen ere dogmatikoak direlako Leninek esaten zuen bezala. Orduan, Marxek hainbatean idatzi zuen estatua desagerrarazi behar duela sozialismoak. Baina Marxek sartzaroan gehiago idatzi zuen estatua ze zentzutan desagertu behar duen sozialismoak, desagerrarazi behar duen sozialismoak, eta ze zentzutan den nahitaezko instituzio bat proletaroak irautza egin dezan. Zentzu transitorioan eta epe luzerak egin. Aurrean irakurtzen ibili nintzen Marxek Bakuninen estatismo eta anarkismo testuari buruz egin zituen ikuskinak. Horretiko laburpen da garaian egiten zen bezala, testuaren parrafoa hartu eta emendatu. Eta testu horretan, Bakunin ari da estatua desagerrarazteaz eta bat, eta Marxek laburtzen ditzen du. Irautza sozialistak epe luzera estatua desagerraraziko du gaur egun duen zentzu politikoa. Orduan, ja badugu froga bat estatuaren eskutik sozialismoa egin duten horiek, sozialismoa egin ahal izan dutela ere defendatzeko prozedimendu oker eta falaz horren bitartez Marxen obra. Kontrajarri aldira enuntziatu abstraktuak bat abestenen obra. Kontua da, Marxek eta Engelsek eman zuten kontzeptua kontrastatzea eta zuzentzea sozialismoaren evoluzio errealarekin, 20. mendean zehar izan duen evoluzio errealarekin. Horren eskutik epaitu behar da horien obra ere, eta jarraitu behar dugu pentsatzen zer den sozialismoa. Bada, nire aldetik hau izan da dena, eta besterik gabe, uste dut garrantzitsua dela argi izatea militanteok. Ezkerkeria honek ez diola inolako mesederik egiten proletargoaren emantzipazioari. Eta militantzia komunistak munduarekin, gauza zikinenekin lotzen gaituen neurrian, eskuak zikintzeko bide bat den neurrian, uste dut argi izan behar dugula sozialismoaren
kontzertu zientifiko bat izateko militantzia komunistan nahita esko genizan. Nolabait hori izan da bide edo espen honen eskutik azken buruan eta motzean defendatu egin duen.